Luna zamabontzia desegiteko lanak bi arraste aurreikusten du Angeluko herriko etxeak. Desegiteko lan horiek bi hilabete inguru iraungo dute, izan ere eguraldiak eta ekaitzek eragin zuzena izan dezaketela ohartarazi dute. Karga ontzia desegiteko kudeak eta orokorra Herbereetako Esbitzer sozietateak egingo du, eta desegin ondotik izango diren hondakinen tratamendua Kol enpresaren esku egongo da. Otsailaren bostean Angeluko hondartzaren parean zatitu zen ontzia. Bizkaiko muru eta ontziolak 1984 urtean egindako ontzia Pasaiko portutik irten zen eta matxura bat izan ostean Baionako kaian sartzen saiatu zen, baina itsas denboraleak portuko dikiaren aurka eraman zuen. Barruan 11 marinel eta portuko gidaria zeuden eta erreskate ikusgarri baten ostean onik atera zituzten denak. Hirutan zatitu zen Angeluko hondartzaren parean zama ontzia eta horrelaxe dago bertan oraindik ere. Lanak korapilatxuak izango omen dira, lehenik agerian dauden bizatiak lehorreratuko dituzte. Urazpian dagoen zatia ordea, motorrak dituena, desegitearen bigarren partean berreskuratuko dute.